irize da ba harreman instituzionalak izateko tokia. Ez da igual. Eta orduan nitzako kasu honetan bizina sosaetan da irize ba, ez dakit, agurain ez da konsideratzen irize, konsideratzen dut irize Gasteiz. Herrien lan egiten dut, eta herriko bizitzan, nahiz da herri honetan ez nintzen jaio, herriko bizitzan usteot integraute nahuela, oso iturak eta jarraituaz, eta herriekin, ba, irizekin, ni irire junaz, produktuek saltzen, irire junaz erosketak estrak egiten, irire junaz trafikora, ogasunera, eta pues, hori da pizkatxo bat dodan harremana. Eta farra. Indez. Betianik esan dute, ni herri batean edo hemen kaltezun jaio nintzala, eta aztan egia, ni berez Gasteizen jaio nintzan, eta Gasteizen baita ikasi nun, ez da, lehenengo urteak eta lan, ba, pixka Gasteizen arte, ba, Gasteizen ikasi nun, baina ala ere, ba, ostiralean izitzen zenean, ba, torrentzen nintzen kanpezura, eta hemen egoten nintzen bai azte dutan, bai udan, bai azkenean opor guztietan, ez da. Eta, bueno, baino berez, ja, Gaztea nintzenean, ja, nenkanen egarria zan pixkat urbanoa izateko, osea, ezkinean mundua eta hiriak ikusteko. Eta, bueno, ba, hortan ibili nintzen bebai, baita Nueva Yorken egon nintzen bizitzen eta gana, eta, bueno, nik uste ja, ba, oita ma piko ja urte nituen eran eta holan, ba, pixkat nakala bagarria eta nezizia utza herrira bueltatzeko, ezta. Eta oin badabil, bueno, badamatzat ja hiru urteia bueltan, nire herrien eta kanpezun, eta berez, bueno, ba, posposin nago, eta zuzatzen zuen, bezala, ni askinean oin iriarekin, lehen hon, guztia egiten duen irian, eta oin edituan gauza bakarrek irian, ba, erosketa ekstrak egitekotan, eta erakundeekiko zea asuntuak egiteko, eta gutxi, ni farrak herrian bertan egite ditut, osea, que herrian egiten dut gauza gehienak. Eta araban 14 urtetan na bizizeten, eta usteot harremana hiri eta herri arteko harremana ezberdina dela araban eta Bizkaian, nik esautu dodazen bi errealitate horretan, eta hemen nik usteot harreman hori existitzen dela hein handi baten gaur egun bebai, ze hirien bizidan jentiek herri bat deko. Ez da nire ikikek euken baserri bat, edo nire ikikek esan baserriku, edo nire birramona. Hemen da nire aike askoz jota. Edo ni kasu horretan, no? En Gasteizen bizidan, jente gehiengo handi batek herri bat deuko. Horren, nik uste dute distantzia herri hiri hor baino gehia dauela kulturan. Bai sortu dela distantzi handi bat hiri eta herri kultura artien. Eta kulturalki herri baten izera, jarduerak, eta horretan bai galdu dala harremana. Hirien bizidan jentien, nahiz darriko eizen, eta herrien bizidan jentien artien. Nik apurtxo bat hori guztien dut hemen. Bai, ados nago, eta nire kasuan be, bueno, nik apestuko arabatarra naiz, patatero gutxa naiz, baino bai egin ditu dala Gipuzkoan 16 urte baino gehiago, ia 20 urte. Eta bai, bebai, diferentzia hori ikusten dut, ezta? Azkenean, ba, hemen gainea, bueno, herri, nahiko txikiago dira, eta batez be, Gasteiz nik uste dut herriko jendea zeiniko hiri bada. Bere zuk ezatzenatzak ezatun bezala, azkenean jende guztia badu, Gasteizen badu herri bat. Bere aite edo bai da ama edo bai. Orduan erlazioa, nena da, baina bai kulturalkin nahiko desberdina dela, orduan. Nik uste, bendikan, ba, bari, nahiko harremana da gola, azkenean erraz da jute, Gasteiza jutea, eta ratutzea, erraz, bueno, erraz dago izan barriko luke, baina erraz dago momentuz, baina bai kulturalki oso desberdina gea. Nik uste, aurten, gauzatxo batzuk aldatu egin direla.
landa eremuen inguruen eta persezioen eta etorkizunera begira pizkatxo bat aldatu dinala baike. Nik uste dut, ez dala emoten alanda guzti, buelta bat herrire, ze oin herrietara buelta daun jentiek ez da berin renuntzio iriko etxera. Orduen, ez dakit, apurtxo bat ikusten dut ni, bizi tokizie bai, baina, pues, han bizi eta hango nortasuneri eutzi, pues hor, bizkatxo bat falta dala. Eta ni, pues, baserritarra naz, izenaz, naz, buruz bizotzez da dana, eta ni desiragarri neuke baserri mundueri lotute dauen nekazal esparru bat garatua eta eskaintzen dituna produktu osasuntue zaintzen daben inguru girue eta jakinduri hori ez daben agaltzen eta pizkatxo bat horra lotute bai emondezku COVID egoera honek balio bat, mundu guztik balio estatu dau naturarekin harremana orain guen. Eta ikusten dugu mendizek esaten da jo, ez demago joa jente dugu mendizeta. Eta edize da. Baina ni berrata mazazpi urte ditut eta ni gaztetan domek erogote dinen mendire. Eta ni egon dana gaztetan gorbeizien eta egoten zan ongo antzeko paesio. Mendire juten nien jenon kultura esan igual gaur egunekua. Beste kultura basan. Garrizie, nahiko nuke, edo desira garrizie, herri bizize. Eta herri parte hartzailea. Eta, ez dakit, usteok gerotxua ipatu gau bazela, zer izan mozan bizize eta zer parte hartzaile, baina bi kontzeptu horrekin izan mozan nire herri desira. Ba, ni nahiko adoz nago lantzakin, azkenian, ez da, nik uste dute azken aldi honetan bai pixkat modan jarri dela pixkat herrira bueltatzea edo behintzat urbiltzea, nahiko mugimendu nabaitu dugu hortan be bai, baino bai ez deuna nahi dut, nik ez duna ezidatzen be bai jendia etortzea pixkal lan, bueno, edo loitzea, ez da, eta gero bueltatzea, bere egun segun bueltatzea, bai irira edo tal. Nik uste dut, nire ziratzen duana da, bueno, ba, lehenengo, barrastasunak eukitzea hemen, adibidez mendialdean, jendia etortzeko bizitzea, baino, etortzen da jendia bebai, pixka kontzertatuta balurarekiko, kultura hori pixka mantentzeko edo behintzat ikasteko, ezta. Nik uste dut, herri batean bizitzea ez da bakarrik entorno naturalago batetan bizitzea baizik, ez da beste kompromisu dakagu lurrarekiko, eta gure bai mendiarekin, bai gure koizlekin, bai gure ba, nekazal lanarekin, eta nien dezitzen duena da, jendia etortzia baino, pizkate honea bebai lan eitzea, eta gure kultura edo herrien kultura bebai, ba, pizkat ba, baita ba, sustatzeko eta edo bultzatzeko. Balio bat hemen, baita alderatuta, pues, ezagutzen dudan beste realitate bizkaitarrekin, eta da lurren publikotasune. Lur portzentaia hundize, 80, 90 da hemen barrun dien moduen, publikue, eta jo, nik uste dut hori dela, balio bat, indarrien jarri behar dana, mantendu behar dala, horreri lotute dauen. Kultura guzti, bai suertiek, bai ausolanak, bai hor, jo, dauela, zerbait ez duguna apresiatzen. Gaur egun, da lotuten nire adarre, nekazan adarrari adibidez, eta entzuten dugunin ganaduko puru, pues, konsumo aldetik, ba, murriztu behar dugula, aragi konsumu eta,
Baina beti kontuen euki behar dugu, beste funtzio bat aberiena, dala mantentzie eremu horrek, baso, dugu zen baso eremu publiko horrek, orduen nintzako hori da balizio, ba, indartzu bat, balizio erantzi bat, deukona inguru honek, natura, da, kreston balizue, nik usteok nire kasutik, lautada zeharkatzen dau, autobide handi batek, ez? Eta bueno, dekoz bere alde txarrak eta bere alde onak, baina, bueno, pues oso ondo komunikante gara, ez? Da, balio, erantzi moduen hartu dut nahiko neuke. Jo, eta nik uste, kriston aukerak dituela bizigaren paraje honek, ez? Eta asuntu da, aukera horrek berton bizidan jenti errespetatuaz iritsize, Se, da, ba, egin modugu ibilbidiek. A ber, bai, bertoko jentiek ze inetan nahi ditu ibilbidiek, ze inetan jentiek ikastaro bat egin behar daulenengo, edo, ez, zelan transmititu jentieri, zelan ibili behar dan beste topi batzutan, segu gazteiz iragoi esenien, badakigu otako txartelak zelan funtzionatzen dabe. Eta horra, hola funtzionatu behar dugu, ez? Eta dakibuz, pues beste arau batzuk irizek dituena. Baina irizien bizidan jente asko ez ditu ezagutzen ba, landa inguruen ibiltzeko arau horrek, ez? Bai, ni, bueno, berdinetan, hau arantzak inbaten nago, eta nik ustute, ba, balio erantzi hori nik ustut, ba, hori, ba, natura dela, eta azken natura hori natura publiko izatea. Azkenean nik hori egiten du sentimendua, komunidade sentimendu hori egiten duna, bai, auzolanak eta guzti hori nik ustut hori bakarra dela, beste lekuetan ez dena ezagutzen, eta azkenean hori egunez egun baitan abaitzen da, bai, bai jendea gu batikan aguntzea, ba, usoak jakitea ez datea, ezta, nik ustut. Eta, bueno, eta ze, batez beste ze aukera indartu behar dira, nik ustut, ba, bueno, nahi, mendialdean nahiko nik ustut komunikazioa nik ustut pizkatu betu behar degula, eta nire pizkatu bai, ba, adibidez, ba, jende atortzeko, adibidez, alokairuak eta lan errazteko, ze, ba, daude, etxe utzi pilo bat, baina jendeaz du alokatu nahi, ordu nik uste terakunden aldetikan ba, bai erraztea pizkatori ba, bere nesteak alokatzea eta holan, eta nik uste be bai ba, naturarekiko eta gure kulturarekiko ba, lanak pizkat ba, arrastea ez dakit ba, kursioen bidez edo laguntzen bidez, baina nik uste dut hemen badaitu la, balio bide pilo bat lana sortzeko, bai turismo aldetikan edo bai naturarekiko lotura dauden pilo bat gauzekin, eta nik uste dute erakunden aldekin be bai ba, ba pizkate azuta gaudela, ezta? Eta nik nahiko etorkizuna daukagula eta gure etorkizuna arazi izan behar da. Hemen sortu behar dugu lana, ez ditan. Esan dut, ba, herri bizitzek bihar dugu zela eta parte hartzaile. Eta nik uste dut etorkizune horretu doiela. Herrizek biztan lengue finkatzeko, izetiek, zerbitzuek, zerbitzuek dire eskolak, zerbitzuek da osasune zentrue, zerbitzuek da garraioe, zerbitzuek da etxe bizitza, zerbitzuek da komertzio zelabai, jarduera ekonomikuek posible izetiek herrietan. Eta badakigu, gauz horrek, herri baten eskintzie, ezin dana viabilidadea azterketa baten bitartez gauzatu. Ze horren viabilidade herri baten ekonomikatik arutza doie sozialki eta inguru giro aldetik baloratu biherra da. Eta orduen, etorkizune hortik da. Eta gero hori alde bizitik ez, eta gero alde parte hartzailetik nik araban ikusiko neuke, ojo, ikusten dut oso garrantzitsue, buelta bat emotie, kontzeju eri, herri batzar horreri, eta horreri etorkizun bat emotie, apurtzu bat usten gabiz, eta jente, iriko jente herrietara doiena, ez dabil integratzen
kontzejuen jardueran, asamblea ireki horretan, antolatzeko forma horretan. Orduan, hortik esaten duen nik bizize eta parte hartzailea. Bueno, ni da bat, aipatzen doana, ez nire abotzez, baina bai lankide da nire inguruen dauen berton hasita jaizotako jentien artien, eta da beti bultzatu dala herrikik alde izetie jentie iritsetara. Eta txarto ikusik edabela, mespresuz edo izetie de pueblo. Eta hori asko ze prestigiozu hau edala Gasteizen etxe bat euki eta Michelinen edo Mercedesen lan egiki eta desprestigio hori existitzen dela oraindik gaur egun. Hori nik ez dut bizi zen holan, nazarago jaio hemen, baina bai sumatzen da pues, hemen jaiotako jente guztien artien. Eta nik uste dut, batez be, mespresu bat bada, baite, badiriz, historikoa dreiakin. Nina ze eizan defendatzaile, nina ze historizik, baina uste dut, bala jarduera bat existitu gertan. Zeran, ekitz, baina horrek badeko desprestigio bat. Nik uste dut, badirela olako gauz batzuk, desprestigiote direnak eta bueno, pues bilatu behar jasko sana egiten dabeen funtzioen kajatzi gaur eguneko estereotipo ilikarretan. Bueno, bai, nien zentzu horretan ikustute txargo egon garela, oin baino ikustu estereotipo horiek adibidez mendialdean izan dira pilo bat, oza, netonek nere urasoei bultzatu ziren, guztiz bultzatu dituzten irira juteko. Osa, oin bain nik uste dute irurogeiko, irurogeita marko, amarka dan hori baizala alburu bakarra. Irira jutea eta han bertan txepan dortzea, lan bat dortzea eta holan. Nik uste dute oin nahiko beto gaudela bagarai hortan baino. Ezta? Eta nik uste dute estereotipo, ditugun estereotipoak bai ba zehala de pueblo edo alako gauzak nik uste onerako ditugula bain. Nik uste duen buelta, erdi bueltan gaudela, eta nik uste dute estatea ni bentsat daibiz, ni irikoa izan naiz pilo bat, eta hori esatea, que naiz de pueblo, eta hori nik uste inbidia punto bat bakarra, bai, ezta, nik uste oin pixkat, gizartea pixkat buelta manten gari dala, ezta. Gehio, emun mardu, noski baiet, baino nire ustez, baino behintzat ez da pasadeguna. Deno zan, bueno, la jende segon lotxatuta, zateko herria zala, eta berez jendea baita, bueno, gezurrak zaten zuen gero irian. Osa, nunguko aztan, jende guztia zaten zuen Gasteizkoa zala, eta aztan Gasteizkoa. Nik uste hori ja pasadegula, eta gainean zan, de pueblo zara, bueno, nahiko pobre zea, bazegon gauza pilo bat hor, nik uste dut, mendian lan egiten duzu, behitzatzea erdi furtiboa, erdi legalaztea, erdi lapurra zea, bazegon gauza pilo bat erriko aztena altotzen zuenean, ba nik uste dut nahiko estereotipo txarrak zeudela, baina nik uste dut gaur egun estereotipoan, erri batean bizitzenen estereotipoan nahiko sanoan eta nahiko librea dela eta nahiko beste garantzi batzuk dut gazta. Nik uste dute, zan dut garen bezala, nik uste dute oin onerako dela zer de polo, ez da.